Desira berreskuratzea joko erotikoen bidez, edo desira berreskuratzeko teknikak. Horretaz ibiliko gera gaur. Sexuon guztioi, ongietorriak gure Sexuon podcast honetara. Horren inguruan hitzeiteko, horretara dator gurekin Joni Manol Etxabe sexologoa, psikologoa, adlibidum kontsultakoa. Eta gaur beste behin gure iBideo podcast estudioan grabatzen, Irunen. Sexuon, Joni, zemuz? Sexuon Iker, oso ondo. Gogotxu. Bai, gai nik uste tonek jende askori lagundu diezaiokela. Bai. Gure... Eta oso berezi da gainera desira. Desira. Gauza berezi bat da, bai ez? Bai. Animalietan badago desirarik. Ostra, galdera, ona. Egon nik esango nuke badagoela erakarpen bat. Baina igual kimiko... Inolako desira egituratu bat guk izakio daugaguna bezalakoa, nik esango nuke ez. Ja. Bai, egia da. Berai beti usaimenarekin eta feromonak beste bide batzu dituzte, erakarpen horretara iristeko, eta excitazio edo kitzikapen horretara iristeko. Baina gizakiok egia da, gure gaitasun hontan ez da, buruak ematen digun edo pentsatzeko gaitasun honekin, onerako eta txarrerako desiran eragin handia duela. Oso ondo. Bueno, gaiarekin murgildu aurretik, edo gai honetan murgildu aurretik, galderak@sexuon.com emaila dakagu zuentzako prest, eta bertan, nahi zuten idatzi, bidali, audioak, bideoak, argazkiak, komentarioak, nahi zutena. Vale? Eta saiatuko gera alik eta azkarren hemen, hoi da zure kamera, eskribe, Eta, bueno, hasiko gera asuntoarekin, desira. Zer da desira? Pizka deskribatu ez dut baina zer da desira? Desira da halako gogo bat sentitzen duguna. Janariarekin sentitzen dugun bezala, ez da? Txokoladezko pastel bat ikusten gure aurrean, esaten dugunan. Me lo comiato. Hori da. Hori xebera esatea, beste goera batzutan, gehienetan erotikarekin zer ikusia dutenak. Eta... ezinbesteko da hitz egitea baita ere, desiraren konfigurazioaz. Horrela esan dematen dula guztia. Hoi zer da, ordenadoria erosten desunean, nola jarri batzu konfigurazioa? Hori da, nola egituratzen den zure desira. Irudikatzen badego adibidez, fuet bat, edo eta saltxitxoi bat. Ya empezamos mal, A ver, imaginatzen dugu... Irudikatzen dugu fuet bat. Vale. Eta zu moztutzen badezu fueta hasieran, moztutzen badezu erdian, edo moztutzen badezu bukeeran, 3 bista horiek jartzen badituzu ondoan, berdinak dira? Erregelakin balin baduzu egin, ez. Ez, eta hala ere, barruan ikusten dena berdina da? Ez, hori ez. Hori ez, ezta? Hau da. Zan ez un mozte transversal hori, ez? Hori da. Aragia, gantza, distribuzioa desberdin izango da. Berdina gertatzen da desirarekin. Desira bada zerbait, zurekin batera azten doana eta aldatzen doana, eta horretik hitz egiten da, etengabe desiren konfigurazioaz. Momentuan, bakoitzak daukan errealitatea bere desirai dagokionez. Ez da berdina, daukazun desira 12 urterekin, edo 25ekin daukazuna, 60ekin edo 82ekin. Orduan, ulertu behar dugu, desira plastikoa dela. Eta biografiarekin bat egiten duela askotan, moldatzeko alde batetara edo bestetara, eta horrez ikusten dauka nola kudeatzen dugun. Ea nola kudeatu ondoren, gure bizitzako kontuen baitan. Osagaien pisuaren arabera, kudeatu beharko genuke modu baten edo bestean. Hori da. Vale. Eta berziki baimen eman gure buruari, ulertzeko, bagia momentu batean desiratzen nuen hori, orain ja ez dela indesiragarrian iritzat, agian, edo alderantziz. Eta desira hori galtzen denean, zeintzuk izan daitezke motiboak edo zergatiak desira galtzeko? Gehienetan, desira erotikoaren etxai handiena errutina izaten da. Errutinan sartzen garenean, eta baita ere, erotikak ere errutina kutsu hori hartzen duenean, askotan ja desira desagertu egiten da, pixkanaka. Eta arriskutsua da, ze desira ez da kontzeptu erresa lantzeko. Badaude beste zailtasun erotiko batzuk, terapiara etorrita, oso erraz konpontzen direnak, hitz eginda eta ulertuta eta usnartuta gaioin inguruan, nahiko erraz konpondu daitezkenak, baina desirak baduka puntu, jokabidezko puntu bat. Eta horrez esan nahi du, sugarrik ez dagoen lekuan, ezin dezu sua sortu.
bai, horretarako sortu behar dugu batzutan, metxero baten bitartez, edo pospolio baten bitartez, eta desirarekin antzeko zerbait gertatzen da. Desira ez badago, oso zaila da batean hor zu bat sortzea. Horren, sortu egin behar dugu. Hau da, jokabidearen bitartez, batzutan, pitxintxo bat behartu behar dugu sistema, edo eta mekanismoa, behin ja, piztutzen den horretan, hartzen duelako indarra eta ja sugar hori sortzen denean, delako. Baina, esatezu, igual bortxatu inbar dela jokabidea, fortzatu gauza jakin batzuk egitera, ez? Hori da. Garrantzitsua baita ere, garbi ustea, egiten den hori beti izan behar dela, nahi dezulako. Bai, zure burua behartze honetan, ez zazu egin nahi ez dezun zerbait, noski, bai? Baina, kasu honetan, igual da peskadiak esan mordela kola, zen desiraztuen batek, esango dizu zertako. Bai, baina askotan badukate kontzientzia bat esaten duna, honek luke horrela izan behar. Ah, bale. Osa, kontziente dira, hori da. Eta hori konpondu behar dutela. Desira falta askotan dago lotua, aurre ikusten dagolako zer gertatuko den. Adibidez, oso gara tipiko bat da. Jo, eska, esten naiz ikutzen besoan, eta, jazta, moztutzen da dena, eta, zeratik, zure barne gidoian, pentsatu dezulako, besotik jongo dela bularrera, genitalera, eta horrek gero jarriko dula penetrazio nahi bat, eta zuk ez dezu nahi penetrazioa, eta orduan, hemendikan, batean, jariza ez esaten, gero etorri liteken penetrazio horri, eta, ez du zertan, orduan, horre ere badago, barne gidoi horren lanketa bat egin behar izatea, askotan, esatea, hemen jarri izut deskoa, besterik ez. Besterik ez, ja. Eta gian, lastan du nahi zintxudan. Ja. Bale. Igual hori bai trauma txiki baten gatik ingertatu daiteke desira galera, errutinaz aparte. Bai, edo eta beste batzutan onartu delako gauzak egitea guztiz nahi ez denean. Ja. Baize, trauma puntu potolo hori jarri gabe ere, nik uste bikoteetan oso ohikoa dela guztiz nahi izan gabe egitea. Bai? Ja. Edo tokatzen delako, kakotxen artean, edo eta, ez esan dio dezakizan bat aldiz, agian, behin baietz esan berko nioke, edo eta justo hau enuen nahi egin, baina, azkar pasako da, horrelako berak, bikote ia guztetan ematen dira, modu batean edo bestean, horretik den garrantzitsua beti bezala, komunikazioa, eta gozakitz egitea. Oso ondo, karo, desirare bai, ari gera pixkat zentratzen bikotearen barruan, baina desira, inkluso bakarrik zaudenean, igual galtzen duzu. Zure buruari ikutzearen edo masturbatzearen desira, edo dena delakoa, hori gertatu daiteke ere bai, ez? Gertatu daiteke, eta hori erlazionatu egoten da, apatiarekin, anedonia, plazera sentitzeko gaitasun falta, beste egoera psikologiko batzuekin, bai, beraz, zure buruarekin ere galtzen badezu desira hori, agian, esan genezake, batetikan normala dela lasai ustea jendea, esatea, jokabide aldetikan ez masturbatzea normala dela, ez bazaizu deigarri egiten, bai? Baina, adibidez, masturbatzeko izan bazara, orain arte, eta batean, desira hori desagertu bada, bagian bada adierazle garrantzitsu bat, esateko, ondo nago? Ja. Bizitzarekin konektatuta nago modu positibo batean. Ba, zer, inkluso igual posible da relazionatu depresio puntutxo batekin, edo beste... edo igual bizitzan zerbaitek apisonatu iten zaitula momentu horretan, eta igual izan daitekela seinalea ere bai, beste gauza batzuentzako. Bale, nola berreskuratu desira hori? Eman dezu hor puntutxo bat, igual jokabidaren bitartez, txispita lortu eta hortikan sugarra eta sua piztu, baino bestela nola eman dakiko? Gehienetan zer ikusia dauka, bat, errutinaren hauste horrekin, eta bi, barne gidoi horren berridazketarekin. Jakin da, hau gertatzen dela normalean, zure burua harritu beste zerbait egiten. Edo zerbait berria gehituz prozesu horretara, edo eta agian egunen batean esatea, gaur ez dagoengo penetraziorik. Eta eukitzea... Eta bestak esan, atoma por culo, que no! Eta hori, bermatzea ingurune seguru bat izango dela. Adibidez, pertsona batentzako iristen bada momentu bat, sarketaren kontua, dala zerbait urduritzen duena, edo ez zeiona digarri egiten, eta listo, lasai. Ingo dugu, masai tailerra. Eta elkarri masaiak eban, takitxo. Zonalde genital ikutu gabe, eta inongo presiorik gabe. Zezaia, masaje ematea. Erotika batekin bukatu gabe, zezaia. Niri kostatzen zait hori, Bai, masajeak eramaten nago kitzikape batera. Bai.
es lo que hay. Bueno. Saiatu naiz, eta, bueno, askotan egin dut, logikamente, zen, agurtzan beti lepoakin, que no sé, pues bueno, pues ematituzu masajeak, baina beti aurkitzen zuzuri masaje guztiekin gertatzen zaizu? Bai. Hanketako masai ematen... Bai, kontaktuak, nik uste kontaktuak egiten didala kitzikatu, bai, eta zaila egiten zait, agurtzan eri beste norbaiti masaje ematen bali maiote ez, baina agurtzanekin, pues, me pongo tonto. Ya está, no pasa nada. Ni horre kudeatu, berda, ez da? Hori da, bai, esfortzu bat egin behar da. Zen, bueno, gaur tokatzen da masajea, baino ondorengoa ez. Masaje taia. Hori da, masaje taia. Taia XXL. Joko erotikoak, adibidez, honek lagundu dezake, zen esan dugu jokabidearen bitartez, bilatu daitekela txispita hori, joko erotikoak hor barne egon daitezke. Bueno, bai, joko erotikoetan sartu daiteke adibidez, roleplayinga, bai, beste pertsona baten zehartzea. Alto, la Guardia Civil! Adibidez, bai. Sople aquí! Norbera ditu bere fantasiak eta fantasia bitara moldatzea, eta, bueno, tipiko izaten dena, osasun munduko kontu bat, edo eta hezkuntza munduko kontu bat, edo eta dantzaren bat egitea. Bai, gainera, berdindu zer rol egin beharko luken emakume batek, kasu honetan, zeren zuzua txinotara, eta aurkitzi dezu edozein ofizioetako uniformea en formato sexy. Bai. Denak. Bai. Berdindu zertan, osea, ez dago bat ere kaperuzita, ez izen behar du gona motzakin. Besteak, bai. Joder, eta hori gizonetan adibidez ez da gertatzen. Gizonetan dakazu bikingoarena, que de sexy tiene, bai. ezerrez edo gutxiago, poliziarena, bomberoarena, bai. Baino dira osoak. Beste baterako tziezakegu, mozorren hipersexualizazioa, eta horrek gazteen izan dezaken eragina, eta hori dena, baina, bueno. Baina, bai, baliabideak egon badaudela. Eta jokatze horren barruan, askotan zerikusi izaten du botere kudeaketarekin. Botere gora berarekin, dominazio puntxu bat, sumisio puntxu bat, askotan horregoten da jolasen bat, alto la Guardia Civil esan dezula didez, ezta? Hor badago botere bat, eta botere bat erantzun behar izatea. Bai, baino, fíjate que nik esango nizuke, erotika bat gertatzen danean, edo, bueno, ez erotika bakarrik, edo zen erlaziotan, beti dago, nola esan dezu? Boterearen kudeak. Bai, potere maila desberdineko rolak, Etengabe. Eta hori ukatzea, da esatea, bai, politika ez dago lagura bizitzen, berdin. Eta incluso erotika baten barruan, zu jartzen zea zure bikoteekin, eta batzutan, ni naiz egiten nautena, eta bihar, nik gaur ez dut egin nahi, zuk egin, eta zuk imaginatu, eta zuk, sartzen zera erotikaren jokuan, baino, bueno, bakoitzak egin behar du esfortzu mental hori, de, bueno, a ber, nondikan hasten geran gaur jokua, ez? Baino, eske bizitzan ere gertatzen da. Eta nizan daiteke nagusia kasu batean, eta gero handikan 5 minututara beste pertsona batzukin egon, eta horri izan ezerrez ez dakina. Bai. Orduan, puntutxo negatibo hori jartzea, zen jende asko egiten du, ez? Jartzea puntutxo negatiboa, no, es que esto es un poco dominación, eta ez bueno, pues que dominazioa... Es que bizitzako harreman guztietan dago. Beti egongo da. Bueno, hori alde batera utzita, San Barnun cambiando de tema. Ez da kasua. Hori bide batez, ikusentzule maiteok, Iker Casadesen beste proiektu. Beste podcasta, cambiando de tema. Hemen grabatzen denare bai, baino beste kolore batzukin. Bueno, beste galdera bat. Esan ez roleplayinana, vale. Ez dakago galdera gehiago? Otzen zaidan gauza bat, adibidez, errutina hori aldatze horretan, zeratik uste zute direla hain entzunak opari hauek de Wonderbox eta los cofres regalos. Atentzen ditu aurten, bai. Atera zait publizitate pilo bat horren. Bai, eta azken urteetan, oso gorakada handia izan dute horrelako esperientziek, azkenean egiten dutena da, bermatu, ingurune berri baten egotea. Hori da. Eta aktibitate berritxo bat proposatzea, segurtasun batetatik. Hori da. Baita esatea, ingo dezu, eta zerbait irraragarria, eta gero non lo egin daukazu, eta, borre guztiak errazten du, errutina hori austea, gehiagi gerotu gabe, zu bali mazaz, ezagit, bidaia batetara, 20 orduko hegaldia, ezagit, tren bat hartu, gero korrika ezagin nola, bidaia horretan, adibidez, erotikaren eta desiraren sorrera nahiko zaila da, momentu horretan bertan. Baina... Bueno, egazkinean... Bai... Fantasitaz izango dugu beste batean. Vale. Baina,
egia da, horrelako kontutxoek, kofreek eta egiten dutena dela, hori, erraztu, errutina ustea, baina pixkat. Asteburu batez bakarrik, bestela gero zoratzen gara. Gidoitxoa pixkat aldatu. Hori da. Eta batzutan bai, antzerkira jutea, edo kontzertu bat entzutera, gero afaria, ez dakize, eta ez dizute esaten, ja, aurrak dituzunean, klaro. Aprobetxatuz aurra uzten duzula aitona eta monekin, edo lagunekin, horrek ere baduka bera arriskua, ez, gidoi hortan ere oitoka. Eta hori ere kudeatu, behar da? Bai, baina, bueno, eske, klaro, praktikotasunera ere eraman behar da. El oitoka batzutan ere bai, aurrekoan ikusi nun beste podcast baten zatitxo batean, emakume batek esaten zula, batzitula 2 edo 3 aur, eta egiten zutela agendatu. Tal cual. Eta agendatzen zuten momentu horretan, karo, como oitoka, egiten zuten antzan, bilatu jokutxoren bat, ambientilloan sartzeko, hori da, eta pixkat, ez izatea, venga, utzitu aurrak 10etan, eta 10 eta 4 oian, ez, pues pixkat terrenoa prestatzea, eta ambientilloa jartzea, ez, baina, agendatu egiten zutela, zeren, gauza asko izan bar dira hor kontuan, esaten zuen, elakite pilo egite mato, aurra dituzunean ja, oso gutxitan gertatu daiteke, así que, horraipatu dugu ere bai, ez? Rutina austearen ze horretan erositako jokuak, baina zuk ere bikotearekin proposatu dezakezula. Asteburu hontan onera, edo... Orokorrean, jakin mina izaten da gako interesgarri bat. Jakin mina sentitzen dagunean, esan nahi du leku seguru batean sentitzen garela. Eta horrek asko erraztuko du jolas maila, ez ezakin nola ditu, desira sortzeko eta kesila baldin bada kabaina batean, elurrakin kanpoan, baina oso romantikoa da, oso erromantizatua da hori, pelikuletako... Gero iristen zera horretara, etxola horretara, eta kristonotza egiten du, ez dago komuna egiteko junbertzezakin nora, argia juten da... Bai, eta hor dakazun alfombra hiletakoa pelikulan, hor ez da espartokoa, horre... Edo daude pelusak lurrean, edo sofa gilditzen zaizu pegatuta, auskalo. Baina, nik hemendik ateratzen dudana, gaurko episodiontatik ateratzen dudana, da, errutinak eramaten duela ia bai ala bai desira galtze horretara, naiz eta bikotea edo taldea, ez dagoen oso zentratua sexu harreman horretan, edo erotika kontinuo batetan, ez balimadu pisu handirik horre erlazioan, eguneroko bizitzan galtzean normala da. Eta gauzari garrantzitsuena, rutina ustea. Hori, eta sormena da. Sormena, que no falte. Imaginación, al poder. Bueno, Joni, aizu mila esker, zure ezagutza maravilloso honengatik, eta gurekin partekatzeagatik. Aizu, pues viene bien. Bai. Oye, es lo eta que... espero dezagun ikusentzulentzako ere interesgarri zatea. Es lo que hay. Etorri zaitz, ez daki zergatikan nire buruak erlazionatu du, hau, idatzi behar dut galderak@sexuon.comera, baina bidaliko dut nik proposamena. Zurerako zan, abertzi datzi berzen. Errutinak altze honen barruan, porno kaseroa grabatzea. Beira. Konsejuak, alde teknikotik. Igual podcast hori nik egiten dut. Episodio horretan nik esplikatzen dut. Argiteria eta... Hori da, argiak... Plano kontrapikatuak. Hori da, pikar. Porno kaseroa. Porno kasero, euskeraz? Bueno, etxean garatutako... Etxe dandar por casa. Bai, baina horri porno ditzen zaio. Pornografos bada, pornografia. Baina ez dauka pornografia mainstreamaren kutsu hori, ez da? Amateur, bai, izango litzateke amateur, kasero, bai. Nik uste episodio baten aipatu genula, azken urteetan badaude kanal asko, pornografiaren orrialde hauetan, arrakasta handia dutela, benetako, bai, naturalizatua. Erotika natural batekin, eta bikote estable batek duen erotika jarraiarekin. Eta badaude kanal asko, dakatela arrakasta handia, eta dira, goxu-goxuak, etzaten dira, eta bai erabiltzen dituztela angulo desberdina, baina ez dakate edizio bat. Superprodukzio bat. Ez dut erabiltzen eskukamera, beraiek daude beren arira hor beren gauzekin, eta kamera dagoan edo hemen, eta arrakasta desente dakate, eta urruntzen dira bastante mainstream pornografia horretaz, eta bazpare norbaitek landu nahi duen,
Guk hemen estudioan egin dezakegu, nahi bali mazuten ere grabatu, baino ez da gauza bera, zein ja publikoa da kasu. Lógicamente, egongo geramen. Hori ere hitzen gozako, beste batean, baina egoten dira coach de intimidad, doitzen zaiona. Coach de intimidad, hori zinean. Bai, hori da. Bueno, zinean coach da, edo da... Nola, izen badauka? Skripak dira beste zeak, baina bai, badaude batzuk antolatzen dutena estena intimoak daudenean, alik eta koreografo moduko batzuk, bai? Eta jende gutxien egotea estudioan, setan, momentu horretan. Bueno, hori beste batera kutziko dago. Bai. Venga pues. Bueno, galderak@sexuon, eman like, izartxoak Spotifyen, YouTubeen ere bagaude, eta Spotifyen ere bai, bideoan ikusi daiteke. Bai, bi formatutan. Así que... Sexuon, denoi. Ikusentzula guztiok. Hori da, Sexuon, para todo el mundo. Venga, va.